koloreik oberena. Guk ematen diogu koloreak gauzarik importantenei. Iluntasunari, Zikinkeriari, txuskienei, ezotzerez ikusteari, indartzuen aldara. Munduan ez da beste kolorerik beharrik. ongi esan da. Kontuz norbait dato eskutatu gaitezen. Biak goitik bera hori jantzita esena tokira sartzen dira. Onartzako baloi bat egoan La. Ikusi duzu zeina guztien polita daukagu? Jakina, guk gauza eder askori kolorea ematen diogu eta Eguzkiari, lehoiei, lorei. platano gozoei, Eta ez ahaztu, Bob Esponjari ere bai. No me du Bob Esponja. Utsi diaze jogun berdiketa egiten eta hasi gaitezen klasean. Pasa badero. Romo eta tximista bertxa. Zehabru beltza. Zer uste dute kolore ikusi hori? Zerbait egin behar dugu. Aizu, ideia bat daukat, gure izara bertzarik enpresartuko ditugu. Idea bikaina, berza, bat, bi eta hiru. Horaz! Betzak kolore gutiko atera eta horiak ziren hauziak ezo hartzen ditu. Zara betzarekin hauziak erdian zuzurik arroiatu adun izakete eta bezo hartzen. Lagundu! Izindu mundua betora kolore horirik gabe. Isildu batean preso uzten dituzte. Nor da politena? Zerbait hartzuena, Bertxan! kontuz norbait dato eskutatu gaitezen. Biak goitik bera urdina jantzita esena tokira sartzen dira. La. Ikuskien duzu zein polita dagoen zerua? Bai, urdina. Jakina gu gauza eder kolore ematen dugu eta Zeruari, itxasoari, ederrei, tanta gozoei. eta ez da, zuko maitan jariei ere bai. Zer nahi dugu? Utsi berriko eta egitari eta bazen zer urdinean egan egitera. Biak egatak eta gero botere eman dago. Nor eta tximista bertxa. Ezatuko ditugu horrek prest, bat, bi eta hiru. Orain! Lehen egin duten bezala, mosinak erasotzen ditugu. Horiek batera esena izkilan preso uzten ditu. Lagundu! Isildu mundua betora kolore urdinik gabe. Lagundu! Isildu! Nor da politena? Norbait hartzuena, Bertxan! kontuz norbait dato eskutatu gaitezen. Biak goitik bera hori jantzita Jakina gauza askori kolorea ematen diogu eta Zuari, bihotzari, ikusu emateko espadein. marrobi gozoei. Ez da ezaztu, porrotzen zuen barregariari ere bai. Eta guazen San Juan suaren gainetik salto egitera. Iminaren hile beltza, iminaren ikurdi beltza. Euste kolore ikusi hori. Ezatuko ditugu horiek ere, prest, bat, bi eta hiru. Orain! Lagundu! Lagundu! Isildu! Nor da politena? Norbait hartzuena, Bertxan! kontuz norbait dato eskutatu gaitezen. Biak goitik bera bere jantzita esena tokira sartzen dira. Hau zen gozoa. Jakina gu gauza eder kolore ematen diogu eta
Landare. Txabaz, gortxoei. Eta ez ahaztu, gati-gati ere bai. Zer nahi du? Arrano beltza. Nor da politena? Ara, falta fitxarik ema. Zagatik hartzen dituzue koloreak preso, ugara kolore doktore, eta inartzena. Baina esan duzu ulertzen kolore guztiak garela beharrezkoa, ugara inartzenak eta kitu. Ondo da, ulertu nahi ez duzuen nire lagunei deituko die. Iberia bikaina kolore zuria. Hori da, dira bikaina. Digo, niki batek dira bikaina. Lagunei, hau beldurra. Zure lagunei, hau beldurra. Hau gara, ja. Kolore zuria neka azten da. Odeia, eguzkia, etorri. Kaixo lagun. Hori egina dago. Eskatu zuen maitea, nato ingara zuri laguntzera. Kolore maitagarriak, lasai egon, ez beldurtu, nik botatutako eurikantei esker, ekar nahaztuko zarete. Zugarrizko izpi beroa, euritan pekin hartuko dira. Lasketa honen ondorioz kolore lirugarriak sortuko ditugu. Odeiak eta eguzkia argitakoa egiten. Orduan, peruko den koloreetako haunak urtada dagoen izara handi bat guztien artean entzuan dutela duen zokitik ateratzen dut. Aniztasunetik berdintasunera. Begira, guztiok elkartuz indarra hartu dugu. Ez gaitu inor sekula gehiago pres hartuko. Aline gertatzen ari da. Ere bada, bihurtzen ari gaituzte. Kolore guztien artean, portadaren izalarekin beltzak inguratu hartu eta haiekin elkarteko gonbidatu dituzte. Ondoren, portadaren izala berri. Kolore beltza zuizarete gutariko bat, etorre gurekin taldea osatzera. Aizu. Nik bihotzez, bakanena, Zaitamena eskatzen dizkizuegu gu gaizki kokatzagatik arrazoi duzu. konturatu zarete. Konturatu zarete zein kolorean zoragarria sortzi duzuen, nori ematen diozuela kolorea? Kolore hori Inauteriari, eguzkiaren argiari, zu artifiziari, naturari, Udaberriari, zeru
neguaren eta itsasoaren lasaitasunari. Osakidetei bizitzari! Ostadarra! Egia da! Naiz eta zure komertziotik gure batean gaude, kolore guztiak nahatzean guztiak balerako. Ostadarrean guztiok gaude, anitzak gara. Denon artean aniztasuna osatzen dugu. Hau zera gure gizartea osatzen dugu. Horrezegatik guztiok beharrezkoak gara, berdinak ala berdinak, beti errespetuarekin tratatu eta besteen lekuan jarrita. Aizu kolore beltzak, ez arete konturatzen zuek esaretenik munduko importanteena? Zuek ez arete desberdinak, zuek ez arete bezain garantzitua. Kolore beltza gutariko bat da, beraz zuek kolore beltza bat zaituzteko, eta alderantziz zuek gu behar galtu zuek. Pozik egon eta pakearen, gozatuz egunero egunean zehar bizitzaz. Gora ostadarra, gora aniztasuna, gora elkarbizitza. Gora elkarbizitza! Estasan, zan, daria, gara, zan, eta dela daria, portuaren